Datorren larunbatetik aurrera Hondarribiko azoka herriko erdiguneko San Pedro kalean egingo da astero. Ekimen berri hau gaur aurkeztu dute duela 3 urtetik asteazkenero Damarri plazan egiten den azokan. Egitasmoarekin bultzadatxo bat eman nahi diote Hondarribiako baserrietako produktuen salerosketari. Uste dugu ona dela denentzako, bertako produktua kalitateakoa dela, konfiantzakoa dela, baserri bertatik onara ekartzia lujo badela, eta horretarako mezua bidali nahi dugu. Ekimen honen helburua Hondarribiako azoka bera marka bilakatzea da, produktuen kalitatea bermatu eta jende gehiagorengana iristeko asmoz. Gure lana hori da, kreatzea remindikatu tradizioa, baina oraingo kontekstua ematen, prestatu dugu irudia, prestatu ditugu elementuak postuetan identifikatzeko, eta ideia horrekin nahi duguna da betiko jende etortzea azokara, baina beste publiko mota bat ere bai etortzea. Gure nahia pixkat azokaren edo Hondarribiko azokaren izena sortu dugu, eta irudia eta azokari bultzada bat eman. Azoka goizeko 8:00 eguerdiko ordu batetara egongo da zabalik. Larunbat honetan bertan hasiko dira ekimenarekin eta iraileko azken asteburura arte izango da martxan. Hemendik aurrera, beraz, udako larunbat guztietan Hondarribiko azokaz portuan gozatzeko aukera izango da.